De Izquierdas por la Independencia también hay dos portavoces. En primer lugar, la señora Bideguren. Eskerrik asko, mahaiburu, senatari jaun-andreok, egun on. Hasiera baten mozio hau irakurtzerakoan, Dia Siniba publizitate kanpaina hori etorri zait burura. Gaur produktu batzuen beza jaistea proposatzen du Alderdi Popularrak, bihar etorriko da beste proposamen batekin. Kontua da, bezaren bizitzako tipo altuenak Alderdi Popularraren garaian igotakoak direla. Eskerrik asko. Eta seguruenik gaur zerga murrizketa proposatzera etorri jakuz, baina bihar defizit publikoarekin kezkatuta etorriko dira. Alderdi Popularreko senatari jaun-andreok, ez da serioa diru publikoaren kudeaketa ikuspuntu batetik eta hori badakizue. Baina hau horrela izanik Euskal Herria Bilduk arrain produktuen beza murriztearen kontrako boturik ez du emango. Ez dugulako ulertzen zergaitik arrain produktuek ez dauden beza murriztuena duten oinarrizko elikadura produktuen artean. Halan da guztiz zintzotasuna behar da politikan eta ez dago argi zein efektu izango lukeen olako neurri batek familien kontsumoan eta ekonomian. Orain arte ikusi duguna da beza jaitsi zaien produktu batzuen prezioa ez dela jaitsi. Eta argi daukaguna da orokorrean gure kontsumo saskiaren kostua igo egin dela. Eta mozio honen sustatzaileak Ruiz jaunak aurkeztutako kezka batzuekin bat egiten dugu. Elikadura osasuntzu bat familia guztientzako edo arrantzaren errentagarritasunean aurkeztu digun kezka guzti horrekin, inkluso kontserbalantegitakoa bat egiten dugu, baina uste dugu soluzio efikazekin erantzun behar zaiela eta ez publizitate engainagarriekin. Azkenik, beza murriztean diru bilketa murrizten da eta diru kopuru horren zati handiena ikerketak dioten arabera pertsona altuen, errenta altuko pertsonen mesedetan izan da. Eta hori argi geratu da, hauek kontsumo gaitasun handiagoa dutelako. Gauzak horrela gure ustez diru publikoa benetan beharrizanak dauden lekura bideratu beharko litzateke. Eta bukatu nahiko nuke foru aldundietan zerga guztiak arautzeko eta biltzeko aukera aldarrikatuz. Beza ere bai, ziur gaudelako eta honetan hausnarketa orokorragoak egiteko beharrizana daukagu, ziur nago era horretara sistema progresiboagoa eta gizarte berdintsuagoa lortuko genukela. Beste barik, eskerrik asko guztioi. Muchas gracias.